Kaixo ekipo, bueno, hemen geha berriz, iazko ikasturtean ekin genion sortun podcastan ibilbidiai eta hautsak arrotzen eta belarrik astintzen segitzeko prestetorria. Erronka berriri heltzeko asmoz gabiltza eta baita ertzak bisitatzekore. Gaur feminismoa izango dugu izpide eta, bueno, hortako hiru gonbidatu jator eta eder ekarri ditu mai honen buelta. Batzuk esperientzitik mai hontan eta beste batzuk ba, lehenengoz. Orduan, bueno, veteranakin hasiko naiz. Kaixo aiora. Kaixo. Bueno, dana esaten hasita, iaiz Gipuzkoarra nafartua esango nau eta momentu hontan Plan Feministan arduraduna sortun. Eskaukoinat ariketa erres bezain zail bat ireburu aurkezteko bi ezaugarritan. Bat positiboa eta bestia, bueno, zirikatzailea edo izan daitekena. Bale, ez den errixa, egia esan. Baina, bueno, hitz bat aukeratuko dinat, ulertuta bi aldeak ekileizkela, bai? Ona eta ez zain ona, edo tematia naizela esango inat. Eta alde positibotik begiratuta energia vitala bakitela, eta ez zain positiboan edo negatiboan, ba, batzutan impulsibo egiare, ba naizela. Bale, bigarren gonbidatu aurkeztu horretik galdeuko nat, bai edo ez batekin erantzun berreko kontu bat. Feminismoan beharrezko alda tematizatia. Bai. Bale, ondo. Bueno, bigarren bisitari edo datorrena da, bueno, Paul Laka, kasu hontan, Bizkaiko ekipoko kidea, eta ariketa errepikau ingo deu, Paul. Bueno, azteko arratsaldeon. Arratsaldeon. Ariketa errepikau ingo deu. Zaugarri positibo bat eta ez zain positibo bat edo zure buru aurkezteko. Bueno, positibo gisa, ez dakit, pertsona hona nahi, zurokorrean uste dut, edo hori espero dut. Eta txarra ba ez dakit, igarreko duzue, baina momentu inkomodetan enaiz bat erondo moldatzen, hotza hasieran eta, bueno, ez dakit. Bordea inkluso iruditu dezakeana edo. Txosor botatzaren. Bale, zuri ez dizut galdeuko, neuk esango, el feminismoan pertsona ona izatia beharrezkoa. Eta, hirugarren eta azken bisitariri emango diotu hain paso, Paula García, Nafarroako ekipoko kidea. Atxaldeon, Paula. Eixo. Ariketa berdina, ezaugarri bat, positibo, beste bat, negatibo. Bueno, nik aiora bezala, bueno, bitz esango ditut, bat positiboa dena, baina oso baikorra naizela, igual baikorregia askotan, batzutan negatibo ere izan daitekela, eta, no sé, negatiboa, ba, nafar on bezala, nahiko buru gogorra naizela, baina, bueno, horrek ere beralde positiboa dauka. Uh-huh. Oso ondo, bueno, uste, ezaugarri positibo pila bat bota dituzuela, mai inguru hau ondo jundadin, eta podcast honek kolore moria hartu dezan. Orduan, galdera ipaso emango jau, bueno, aipau bezala, gaur feminismoa izango dugu izpide, esperientzitatik, ikaspenetik, ertzetatik helduko jau gaiai. Eta hasteko, Paul, bueno, zureana zuzenduko naiz, gizonezko baten ahotsa ekarri nahi izan dugu podcast honta, privilegiotatik feminismoa nola erantzun hausnartzeko. Gonbidapena deserosua izan da? Bai, bastante. Formatua bera eta gaiak harin komodago egin du bai. Ze nola sentiu dezu deserosotasun, no? Edo ez dakit, baiezko ez ezkoa emateko zalantzak, gorputzak beste zerbait adierazi du, edo? Saiatu nintzen, beste batzuen izenak botan dituen, aber, eurei luzatzen zitzaien gonbidapena, baina azkenerako. Baina, pertsona hona zean ez. Eta ez etxezatea batzutan kostatzen da bai. Bale, bueno, nola behitzei ozu gizontasunetik feminismoa, edo nola azalduko zenuke? Ez dakit, damutzen hasia naiz, aurretik ez prestatu izanaz, baina ez dakit, ez nuke erantzun borobik izango, baina bai, inkustut inkomodidadetik apur bat, ez? Ba, ez jakintasunetik, zelan erantzun, zelan ez, eta apur bat kontzientzia horretatik, ba, bueno, ba, bigarren plano bat tokatzen dela, baina ere ez jakin jokatzen, ondo jokatzen ari zaren, ez? Eta ez dakit, erantzun borobik ezin eman. Bueno, galderak izatia behan ikuste badala mugitzeko eta deseroso sentitzeko modu bat. Aiora oain, hiri, bigarren galdera, bueno, feminismoan eta mugimendu feministan ibilbide luzia indako pertsona bat aiz, bueno, eta jarraitzen,
Nolakoa izan den mugimendu feministatik sortuako saltoi, espazio ez mistotik, espazio misto batea militatzea jauzioi itxia? Bale, bueno, egia guztia aitortuz, esan behar dinat, nire saltua lehenago hasi unuan dela, bai? Eta orduan, nire militantzi esparru naturala hasieran gazte mugimendua eta jarrai izan zala, bai? Erakunde misto bat. Eta ondoren, pasatu nintzala igual gehiago, mugimendu feministan aritzera, bai? Horreatik tematitasunaren are, bai? Egia osoa aitortuz ere, jarrai saiatu ginen, bere gailaian horrelako urrats batzuk ematen, feminista zerantz, evidentea da zerbait egin genula, baina hemen nago berriz bueltan. Erakunde misto baten, ba, bide hortan urrats gehiago emateko alegin hortan, bai? Gaur egun nahiko eroso, ba, seguraski adin batekin ere harrapatzen nahuelako, ez? Eta orduan adin hortan barruan, ba, impultsibitate kontu horire igual bestera batetara emateko gaitasun gehiago ere badauka dalako. Baino bestetik, ba, mugimendu feministak eta espazio feministek ematen duten lasaitasun, segurtasun, konfiantza hori, ba, maila batean faltan botatzen, ez? Ze iruditzen zaiz zintzu hortan oraindik ere asko daukagula egiteko, ikasteko, espazioak bizigarri egiteko. Eta Paulek esan duen gauza bat iruditzen klabea dala, ez? Eta da, feminismoa ezin dula inoiz erosoa izan, ez? Gizonentzat eta ez da emakumeentzat ere, ez? Segurua izan liteke eta espazio seguru askeak eraikitzen lagundu aldigu, baina aulkia denei mugitzen digu, bai? Eta beraz, zerbait erakutsi baldin badi feminismoak hori da, ez? Beti dagoela zerbait garatzeko, zerbait dagoela aldatzeko, kontutan hartzeko, eta eroso deseroso izango dela, ez? Baina elkar zainduz, elkar begiratuz eta elkar elikatuz egin beharko dugula. Zakite, erantzun deten. Bai, bai, erantzun da. Alare, bueno, eskaukoinat, argazki bat, esperientzi bat, anekdota bat edo, bueno, aipaude momentu batean, ez? Mugimendu feminista espazio eroso, lasai, konfiantzazkoa dela, handik sorturako espazio misto bateako jauzi inde, bueno, inuna noain dela bi urte, deseroso sentiu alaiz, eta ala baldin baen irudi bat, argazki bat, anekdota bat ekarriko aldigun. Zaila egiten ziten, egia esan, argazki bat, anekdota bat, baino askotan ateatzen zaitena da, mugimendu feministako azken urteetan batipatez, eta mugimendu feministaren baitan, edo esparru feminista hortan, beteeten papelagatik, bani asko aldundun nintzala, ez, eta asko boteretu nintzala oso denbora gutxian, bai? Formazio inguru horretan ibilita, ba, hori, indartu bezala egin nintzala, bai? Eta derrepende sortura etorri, ez? Eta lehengo urte betian edo urte terdian sentitu etena da berriz, uf, ostras, ez? Ze zaila da nau, ze txiki sentitzea iritsi gaitezkeen, bai, ze deseroso berriz, desalduntze ikuspegi batetik, eh? Azken hilabetetan, zentzu hortan berriz asko sobeto sentitu naiz, bai? Baina uste hor baitugula oraindik ariketa batzuk bai, pendiente. Gero egia da norberaren izatean ere horrek izateak badula zer esana ere, eta nerea ez dala bereziki autoestiman azkar indartzen dena eta, bai? Baina igual etxe hontan baitugula hori. Ba, aldatzeko gozak. Touché. Bale, bueno, txiki sentitzia, momentu deserosok, aipau ditu. Paula, ez dakizuk antzeko esperientzik bizi izan dezun, anekdota bat edo testigantza bat kontau nahi diguzun honen arira, bueno. Bai, bueno, ni praktikamente hasi berria naiz eta sartu berria naiz etxe hontan. Eta igual, bueno, anekdotarik igual oraindik ez du denborarik izan anekdota gehiegi kontatu alizateko, baina igual gehiago nire beldurretatik eta nire kezketatik, ez, gazte mugimendutik nator, mugimendu feministatik, ez, baina, osea, eremu mistoetan ere militatu dut, baina niri orain
no, heldu militantziara salto egite horrek, ba, beste beldur batzuk sortzen dizkit, ez? Bai, gizonekin militatu dut, baina orain tokatzen zait. Militar con señores. O sea, nire aitaren adineko gizonekin militatzea, ba, horrek ekartzen dizkida, no, kezka, zalantza, eta segurtasun falta guztiekin, ez? Ezaki, osea, gero momentuz ez dut horlakorik bizi, baina pos hori beldurra beti paternalismoarekin tratatzea, beti pentsatzen dudala, no? Jo que sé, jendeak pentsatuko duela, pero no, neska honek, gazte honek zer esango dugu guri, militantzia bide luzea daukagula, ez, eta horrelako beldurrak sortzen zaizkit, eta bueno, ba, hortxe gaude hoiei aurre egiten gutxinaka. Eta nun ikustezu horri aurreiteko indargunia, aukera, ez dakit, aliantzak aipatzea, izpatasuna, bueno, nola ikustezu, Paula? Nola erantzun dakioke bildur horri? Bueno, nik uste dut hori aliantzak egitea zinbestekoa dela, hori argi dago, eta bueno, uste dut ere egunerokoan beldur horiei aurre egiteak beste erraminta batzuk ematen dizkizula, eta bueno, pixkat igual aiorak esan duenaren bidetik ere bai, ez? Behar dugula ere gure burua aldundu, eta bueno, ba, guk ere gure ibilbidea dugula egiteko. Ba, zoritxarrez edo zorionez, oraindik ez daukat atzetik 50 urteko ibilbide militantea, baino aurretik bai. Orduan, bueno, ba hortxe, ibilian, ez? Egiten da bidea. Oso ondo, bueno, Paula baikortasunan ezaugarri esan digu eta jarri du mai gainean, utzi digu horren froga bat. Paul, bueno, ronda hau pixkatisteko galderatxo bat, aipaudi hemen, txikitasuna, bildurra, deserosotasuna, ez dakit antzeko sentsazioik bizi izan dezun gizon izatetik, sortun militatzezunetik? Gizon izatetik ez nuke esango. O sea, ia da momenturen batzuetan agian gehiago igual Paulak bota duen eri lotuta, ez? Ba bueno, etxe honetan badago guretzako mugimenduan pisu handiko jendea, helduagoa, esperientzia handiagokoa eta bueno, batzuetan bai txikitasuna, baina zentzu horretan, ez? Gizon izanagatik, ez? Baina bueno, gero igual aiorak bota duenaren aritik, lehengo erantzuna, ez denez izan borobila, bai egia dela. Hori, zelan, zein da posizioa, ez? Gizonona, ba, egia da, inkomodidadean gaudenean, tentsio bat badugula barnean, gure burua interpelatzen dugu, edo interpelatzen gaituzte kanpotik, berdin du, ez? Baina, nolabait, tentsioa daukagu, eta hor bai, dago saiakera bat. Baina oso erraz galtzen dugu tentsioa, oso erraz sortzen dugu giro komodo bat gure artean, eta hori gertzen dut, eh? Batzutan, gaude, bai, baina, enseguida, badukagu. Privilegioa delako. Privilegioa. The Premier Edition. Ondo, uste atea diala hemen ertz batzuk heldu beharrekok, eta bueno, hain justu egoera horri heltzeko edo buelta emateko asmoz sortuk intzun, bueno, barne diagnostikoa lehenengo, eta gero sortun lehen plan feminista 4-5 urteko ikusmiran. Aiora, bueno, hi honen gidari aiz, gutxi asko, nola bat esateko, ondorio nagusi batzuk nabarmentzeko diagnostikoan atea zanetik? Bai, bueno, bat, jakina dana eta beti azpimarratzen duguna, ez? Da egiturazko arazo baten edo errealitate baten aurrian gaudela, bai? Askotan pentsatzen dinau ezkera bertzalea edo ezkerreko mugimendua, ez? Alternatiba izateagatik nolabait ere, ba, hainbat balore, estereotipo eta izatetan aurreratuago edo parekideago edo, bai? Dala izatez. Eta diagnostikoak demostratzen diguna da ezetz, ez? Eta baina barne mailan eta edo gure izate propio hortan zer reproduzitu izan degun aztertzen degunean, ba, egiturazko arazo hori kasi bere hortan ateatzen azaltzen zaigu, ez? Eta ikusten da ADN patriarkala, ba, gure azalean, ez? Gainontzekoetan bezala ezarria daola. Eta hori erreproduzitu izan degula hamarkada, bai? Niretzat hori oso positiboa da, kontzientzia edo errealitate kontziente baten aurrean kokatzen gaitulako, eta argi ikusten degulako zer gean eta zer izan nahi degunaren arteko
aldea, ez? Eta hori bide kontziente bate izatea zaratago, ba neurriak ezartzea eta ibilbide bat egitea eskatzen dulako, ez? Lehen Paulak aipatu duen bezala, ahalduntze ibilbide bat egitea dagokigula batzui, eta Paulek esaten zune norabidean, ez? Ba deseraikitze eta espazioak eskaintze, askatze edo beste modu batean erabiltzera eramango gaitun prozesua, bai? Piskat horri, nik uste horri erantzuten diola ere azaletik botata bintzat plan feministak, ez? Bai. Ez horri bakarrik, baina horri bai. Prozesua ipauden, prozesu hortako bide horri edo gidoia izangoen nolabait plan feminista, ardatz batzuk, azpimarra jarri nahiko unan zereginen batzuk edo botako dizkigun, edo itzekin jate? Bueno, itzekin jate, nik uste jat, badala begirada integral batetik begiratzen duen plan integral bat, begirada integrala daukana, lau aldaketetan edo ardatzetan oinarritzen dana, kontutan izan da, aldaketa bakoitzak badula bere ibilbide propioa, baino ezinbestean beste aldaketei ere eragiten diela, ez? Nun txerikordatuz dihoazten ibilbide paraleloak ere izango diala, ez? Fluxuan hitza osatzen dutenak, batzuk oso barnera begira ezarriak dianak eta bestea, ez? Sortuk ikuspegi feminista propio izatearenak, ba gehiago kanpora begirako begirada bati edo ibilbide bati erantzuten diona, bai? Hori, etzeginat. Kontua den kultura berri bat zabaldu behar dula, ez? Sortu parekidea izatea lortu behar dula eta sortu indarkeria matxistarik gabeko espazio asketa libre izateare behar deula, ez? Eta borrokatuko deula. Eta pixkat ardatzoien baitan gehi ikuspegi feminista propioekin, ba estrategia feminista orokor bat garatzen saiatuko gehala. Hortan gabiltz tematik. Erronka potolua eskuartean, aiorak pixkat indigu kokapena, ez? Teorikoki edo zeinek izan berko lukeen inberreko bidiak edo plan feminista zertan oinarritzean? Inberkoia ariketa kolektibok, pertsonalak, ibilbide kolektibok, pertsonalak. Zuei eskauko izudet pixkat, ikuspegi praktikotik edo heltzeko aiorak esandako horri. Zein dezakegu kolektiboki plan feminista garatzeko? Eta zein dezakegu edo inber deu gizon bezala, zein ber deu emakume bezala? Nik uste dut aiorak pixkat bidea markatu duela, ez? Emakumezkoi ahalduntze prozesu bat ematea dagokigu espazio guztietan. Espazio guztia gure egin behar ditugulako. Oraindik asko kostatzen zaigu zeinbait espaziotan, ez? Aurrera pauso bat ematea, lehenengo lerroa hartzea, eta uste dut guri dagokigula prozesu hori martxan jarri, ez? Eta espazio guztietara iristea. Gizonezkoi ba pixkat kontrakoa, ez? Uste dut bueno, hori Paulek esango du. Praktikan uste dut elkarrekin hausnartzea dagokigula guztioi. Gizarte patriarkal batean bizi gara eta berez oso barneratua eta erraietan dugun eta oso sartua dugun zerbait da, eta baina bueno, gutxinaka eta bereziki modu kolektiboan hori askatzen joan behar gara, eta horretarako hori elkarrekin hausnartu, elkarrekin hitz egin, batzuk eta besteek egindakoaz ikasi, desikasi, gauza asko desikasteko ditugulako, eta bueno, nik bereziki hori prozesu kolektibo bat bezala irudikatzen dut. Paul, zer diozu? Bai, ez dakit gizomezala igual lehengo aritik tiraka, baina uste dut gure egin beharra badela hori oso erraza da privilegioetara berriro ere jotzea, ez? Eta orduan bada desikaste prozesu bat, baina etengabeko tentzio hori mantentzea eta benetan ikastea inork interpelatu behar gabe, ba zuk zure burua interpelatzea, ez? Askotan egiten dugulako trampa eta baina zer egin behar dut eta, ez? Bueno, holakoak hori ere
bada ardura bat, ez? Eta zentzu horretan bai, bueno, ba, espazioak galtzea, sumitzea, bueno, galtzea, ez dakit zean esan, ez? Edo bakoitzak bere espazio errespetatzea, edo kidego osoa aintzat hartzeko moduko ba, antolakunde bat, eta denarako bat osatze bidean, edo, zan nahi dut, denok irabazten dugu, eta, bueno, basi maz. Eta kolektibok izere indezak egun, ba, hori bada galdera oso potoloa, eta enaiz ausartzen, bidea bera egitea, ez, bada nahikoa, norbanakotik apur bat jos, ba, bueno, ez dakit, zein izan daiteken gakoa. Bueno, nik uste gako pila bat bota dituzuela. Azken galdera bat guztiontzat, harik eta praktiko batean sartu aurretik. Bueno, azaldu dezu pixkate zer dan dezer oso sentitzia, txiki sentitzia, privilegio kuestionatzia. Kongresu baten erdin gaude, eta kongresu badia momentu katza behiratzeko eta aurrea behiratzeko. Plan feministai dagokionez edo sortu nibilbide feministai dagokionez. Aurrea pausoik inal deula. Uste dezue, bai ez, ronda askar bat, eh? Inde aurrera urratxik, bai ez? Nik azken izan nahi dut. Baloiak kanpora. Ba, alderantziz, ez? Baloiak kanpora berriro. Bai, ez dakit non jartzen dugun hasierako lerro hori, baina nik uste dut, bai ez, azken urteetan aurrera oso handiak eman ditugula. Asko mugimendu feministak bultzatuta, ez? Azken urteetako feminismo latuak guztioi eragin digu eta etxe barruan ere bai eragina eta oihartzuna izan du, ez? Eta uste dut aurrera pauso handiak eman ditugula azken urteetan, baina bueno, ez beharrezkoak diren guztiak. Bai, nik ere esango nuke sorturen ikuspegitik bai bilbide laburra denez, ba ez dakit, ez? Baina bueno, mugimendu gisa bai esango nuke aurrera pausuak eman direla, eta ez dakit, bai esaterako hori feminismoa eta bueno, horrelako hausnarketak zentrora ekarri izana, ez guk, gehiago zuek, ez, tematu izan horretan, eta oraindik falta zaigu gal bigarren saltoa, eta da denon kontua dela aitortzea, eta horretan teorikoki bada ere praktikoki ere bueno, horretan jartzea. Bai, nik uste dut, baietz, bueno, pertsonalki bestela, ez nintzateke hemen egongo, ez, edo zaila egingo litzaidake aukera ikusiko ez banu hemen egotea. Nik uste dut gure buruen ibilbidea ere aitortze importantea dela. Agian gehiago ezkera bertzaleari dagokione Marko Zabalago horri begira, baina urte asko dira ezkera bertzaleko emakumeak ikuspegi feminista batetik aktibatu ginela, nik uste dut ordutik ona pausu importanteak eman ditugula. Egia da, sorturen baitan eta sorturekiko zailtasun batzuk egon izan direla eta horrela verbalizatu izan diala, baina jope sortuk lehenengo plan feminista badu, plan integrala da, plan horrekiko konpromiso potoloa du, kontzientzia bat hartu dugu, eta kontzientzia horrek esaten digu, ez? Gure baitan eta gure esku dagoela eraldaketa, guk bakarri daukagula gure burua eraldatzeko kapazitatea, eta horri heldu diogu. Eta hortik ere egin nahi dugu ekarpena, ez? Orduan nik uste dut, baiet, positibo posizionatzeko lekuan gaudela, naiz eta Paulak esan duen bezala, ba, asko dugune egiteko eta egiteko dugun hori oso deserosoa izango denaren jakitunez, erresistentziak izango ditugu. Tartean, privilegioak dauzkagula jakitea ez da nahikoa, privilegioak askatzen ikasi egin behar da, eta privilegioak ez dira askatzen hola askatu nahi ditugulako ere, ez? Eta horre ere, ni kokatzen naiz, esan nahi dut, intersekzionalitateak goza asko erakuste dizkigu ere. Baina, bueno, bai, aigia, horretzikoet. Bale, bueno, zuek esan dakoa labur bilduz edo, esango deu bagoaz, asko dugu egiteko, elkarrekin eta deserosotasunetik edo, ez?
Bueno, galdera erantzunak pasata, orain ariketa praktiko bat itia proposauko izuet, hortako hemen ontzitxo bat ekarriet, termino edo hitz pila batekin. Orduan, ariketa izangoa askarra. Bakoitzak hartu berdezue papeltxo bat, hitz bat egongoa, horrek ze esan nahi duen zuentzat, edo ze sentiaraztei zuen azaldu berria zue hitz gutxitan, bai? Ahi ba, Paula, zeu hasi. Zaintza. Paradigma berri bat. Intersekzionalitatea. Mundua ikusteko bestelako betaurreko bat, ez dakit. Eje bakarretik, eje multipletara garamatzena edo horrelako zehuzaz. Eura. Aizpatasuna. Feminismoak eman digun ikaspen handienetakoa. Pertsonala, politikoa da. Borobilduta. Bueno, saiban ondarrea iristen aiga, hau bukatzeko berriz bi ezaugarri edo eskauko izkizuet, kasu hontan saioai beira nola sentiu zeaten, bi hitzetan mesez. Gorrote ditut gauza hauek, deseroso, eroso. Feminismoa zaitu egalako. Ni bueno, mugitua, baina bukararako hobeto. Ai, ni gustora eta gogotxu urrengoetarako. Bueno, deseroso, mugituak, gogotxu, baikor jator eta temati, feminismoan bidea olakua izangoa eta taola jarraituko dugu urratsak egiten. Gaurkuak honeaino eman du, ustet zertaz hausnartu eta zertaz ikasi eta zertaz jardun emango igula podcast honek eta, bueno, hortako gonbidapena luzatze dugu mikruaz bestaldere. Eskerrik asko irukote. Zuei. Zuri, oiri, iri. Eta eskerrik asko entzuten egontzeaten danoire. Gonbidauta datozen podcastak jarraitzea sort.eusen eta YouTubeko kanalian okerrezpanao. Aio. Aio. Agur. Agur.